Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, hau zuekin, semero, aitor ditzagun getasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakikula jainko guztiz hausua, eta gure pekatuak markaturik eraman gaitza, betiko zintzara. Egin ezagun ondorio. Jainko jauna, zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana dituzu, bertxe zure sarritzari eretzat otoitzen egiten dizugu. Zugan itxapen eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta emaizu betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko garen bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak esan egin Senideok, hildakoetaz zuek ezjakinean egoterik ez dugu nahi, goibeten zaitezten. Itxaropenik ez duten beste horien antzera. Jesus hil eta biztu zela, sinistu dugu zela. Jesusen gaindirenak ere, jatorikoakarekin batean ere dio. Eta horrela, beti jarriarekin egongo gara. Poztu ezazu ere azterka, hitzarekin. Jaunak esana. Evangelioan, Jesusek beti eta berriz aipatzen digun errealitate bat, eta jainkoa nolakoa den guk uler dezagun askotan esaten diguna da, jainkoa errukiusua dela. Errukia dela jaunaren ezaugarri nagusienetako bat. Horregatik, erruki horrek batez ere sentitzen egidu bakea. Gure bizitzako une guztietan bizitzak modu askotako uneak ditzazke, eta nahi du Jesusek jainkoaren
heriotzaren aurrean, beti tristura, beti pena sentitzen dugu, heriotza beti gogorra baita. Baina nahi dugu Jesusek tristura horrekin batera ere gure hildakoetaz pentsatzen dugu bakoitzean, eta haien betireko helburuaz bakea izan dezaguna. Jaunak maite gaituela, berak eginak gerala, berak ona eta errokutsua dela beti gogoan izan dezaguna nahi du gure jaunak. Eta horrek sinistunaren bihotzean halako bakea, bake sentiaraz bezala. Minaren eta tristuraren esan dezake adiberean, baina bakeak asko egin du. Jesusek baita ere ulertarazina izan dugu bere maitasuna, jainkoak guri digu maitasuna, ez dela bakarra modu kolektiboan dauken maitasun bat. Baizik eta pertsonalki. Horregatik aipatzen dugu hartzailaren parabola. Hartzailenak bere ardiak bereizten ditu. Eta bakoitza ezagutu eta maite du modu horretan da jainkoaren maitasuna. Horregatik, gutako bakoitza da beharrezkoa, importantea jainkoarentzat. Hori, denak, baina gure herri hauetan, gure herri txiki hauetan, are gehiago somatzen dugu errealitate hori. Gutako bakoitza beharrezkoa eta importantea da. Gutako batek alde egiten duelarik izugarrizko musuria uzten dugu etxeetan eta gure herrian. Eta hoxea lortuan kontutan edutzen ari erana jainkoari gatxetan aldera dut. Cuando rezamos con nuestros difuntos, como hoy estamos rezando, nos hemos juntado aquí para despedir a nuestra hermana Merche, siempre tenemos que pensar que los funerales, por un lado, tratamos de acompañar a la familia. Nuestra presencia muchas veces no es fácil de ayudar, no sabemos cómo y tratar, digamos, de aliviar ese dolor, pero la presencia, la compañía, el tratar de hacer sentir, aunque no sepamos expresarlo con las palabras, es algo que tiene un valor muy grande. Es una obra de caridad, es algo que todos en unos momentos o en otros nos toca vivir y que realmente vale muchísimo la sola presencia aquí para despedir a nuestra hermana. Por otro lado, también en los funerales tenemos que mostrar, mostramos agradecimiento hacia nuestros difuntos, agradecimiento por todo lo que han hecho, por todo lo que nos han ofrecido cada persona. Podemos tener distintos recuerdos y hoy tenemos que mostrar también ese agradecimiento, ese homenaje merecido a nuestra hermana. Está aquí con el chistulari, aitzindari eta bat izan zen, y aquí tiene su chisto, y digamos que la música en la Biblia, en la Sagrada Escritura, aparece muchas veces unida al cielo. El coro de los ángeles que toca música armónica delante de Dios, eso es lo que nosotros deseamos para nuestra hermana, que tenga esa presencia con música vasca allá arriba en el cielo. Eta aldiberean ere, gure despedide hauetan sinistunontzako gauzarik nagusiena, printzipalena, gure hildakoena egin dezakegun baliosuena otoitza da. Eta hala egiten dugu gaurkoan gure senidearen alde. Otoitza egiten dugu jainkoari konfiantza sakon batekin. Berak esan digulako salvazioa eman nahi digula. Eta horregatik konfiantza sakon batekin eskatzen dugu gure jainkoari goiko zeru hartan har dezala. Eta berak handik gure alde egiten segi dezala. Euskal
Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eridotza eta piztuera gogoratuz, izkiaren ogia eta salamenaren kanizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulago, eta apanik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoa izan jauna mundu guztian zabalturik dagoen zure izan, egabazu maitasun osora, Leon gure ira santuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta emizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizeko itxaronean familian gure senbideak eta izako guztiak, beziki erotxen baitzazu zure aurregiak makitan. Errokizak izkituaren, guztiok betiko bizitz egitz bezagun Katolikoaren ama Maria de Batxuarekin, San Jose bere senarrekin, Apostolu santuekin eta izati guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gobez etzagun Jesu Kristo zure sendiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizati eta gizati guztietan.
jauna, Manuel Ikusa, zuk egiten duzun gobekatua, Erruki jauna, Manuel Ikusa, zuk egiten duzun gobekatua, Hona hemen, jakoikoaren diko, salamanduko pekatuak ez zituena, zurion zuak jaunaren maikatik jo. Jauna, ni ez naiz inor, etxea, sartzeko, baina jantzen, bat eta
Gero eralde ospatu gai dugu mazko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hasierako musika berrizko soka dantza edo berrerenak deituriko dantzaren zati bat izan da. Mertxek arrotasunez eta alaitasunez hitz egiten zuen berriaz. Bere dantza, musika eta musikari buruz. Eta ez da gutxiagorako. Bera izan baitzen aitzindaria txistularien artean. Lehenengoetariko txistulari emakumean izan zelako. Bestetik ere berriz, lurraldean eta orokorrean eredu izan da bai txistularien artean, aldeko aparrak eta baita bere dantzak mantentzen ere. Mertxeren arrotasuna eta laitasuna gogoan izan da eta izateko asmoz, bere homenez joan dadila azken dantza izeneko musika hau. Azkeneko behintzat hemen lurran, ez orain dagoen lekuan. Zuekin, denetan zaintzatela jaiko guztianak